Egun on denoi eta ongi etorri. Ikasiren udako topaketek 20 urte betetzen dituzte aurten. 20 urtean aritu gara ikastaroak eskaintzen 3 ardatz oinarri hartuta. Euskara, hezkuntza ildo pedagogiko berritzaileak, hausnarketa, teoria eta praktika uztartuz, eta topagune bat eskaintzea bertaratutako guztiei. 20 urtetan, 10.000 lagunetik gora pasa dira 500 ikastaro ingurutatik. Eta ospatzeko modukoa iruditu zaigu, eta horrexegatik aurten ikastaro ez gain antolatu dugu gaurko jardunaldia. Euskal Herriko Unibertsitatearen Hezkuntza, Filosofia eta Antropologia fakultatean. Eta fakultate hau izan delako bide lagun urte hauetan guztietan topaketak antolatzerakoan. Bertako dekano Iñaki Marko daukagu gurekin, egun hon Iñaki, eta zure gaitza bai. Eskerrik asko. Bueno, niri tokatzen zait eta gainera plazer handiz zuei harrera egin eta ongi etorria ematea. Ongi etorria ematea, hemen parte hartuko duzuten, ikastaro hauetan parte hartuko duzuten guztioi, noski antolatzaileei, ikasiko antolatzaile eta arduradunei, baita ere gaurko hizlari izango diren eta lehenengo hasierako hitzaldi honetan Ibarretxe jauna eta ondoren etorriko diren beste guztiei ere. Esan bezala, 20 urte ezta? 20 urte. Fakultate honetan irakasle izango direnen edota pedagogo edota hezitzaile izango direnen hoien hasierako formazioaz arduratzen gara. Eta noski jakina da, formazio hori ez da hor amaitzen, bizitzan zeharreko formazioa ezinbestekoa da. Eta hor sartzen da, beste hainbat funtzioekin eta beste hainbatekin batera, noski, ikasi sartzen da formazio iraunkor horretan. Eta hor, bide horretan topo egiten dugu fakultateak eta ikasik topo egiten dugu. Eta gainera, plazer handiz eta esan nahi dute, erantzunkizun handiz, bai baten aldetik zein bestearen aldetik, elkarlana bideratuta daukagu. Eta elkarlan horretan, holako jardunaldiei geure babesa eta laguntza ematea dagokigu eta halaxe egiten dugu. Bueno, gaurko zerau hezkuntza errealitate berrietara jauzi, ezta? Hainbat galderekin 10-20 urte barru zer nolako baldintzak izango diren zer nolako hezkuntza sistema. Oso galdera potoloa dira eta oso galdera garrantzitsuak eta alde horretatik nik uste dut oso ondo datorrela gaur egun. Eta gainera esango nuke badagoela kezka bat hainbat erakunde, hainbat agente, hainbat pertsonaletik azken zer hauetan, garai hauetan, nolabait arlo desberdinetan eta etorkizunari begira jartzeko, etorkizunari begira jartzeko, ezta? Beharrezkoa dalako. Aldaketa haunitz gertatzen ari direlako, aldaketa sakonak eta horretan kokatu beharra daukagu edo kokaten saiatu beharra daukagu. Ez badugu pauso hori ematen, lidergoa galduko dugu, eta lidergoa behar dugu. Komunitate bezala, herri bezala, lidergoa behar dugu. Eta horretaz, nik uste asko zobetu itzengo dutela gero datozen hizlariak. Fakultate honetan, eta esan beharra daukat, EHUko hezkuntza fakultateen aldetik badagoela ere kezka hori maigainean dagoela eta jarrita daukagula horren inguruko hausnarketa bide bat irekitzeko asmoa. Horretarako lagungarri izango zaigu, noski gaur hemen egingo diren hitzaldiak. Beraz, mila esker, etortzeagatik eta ongi etorriak izan. Iñakik aipatu duen bezala, hezkuntza errealitate berrietara jauzi izenburua jarri diogu gaurko jardunaldiari. Eta gaurko gogoetara zuzenean hezkuntza arloan eztabiltzan profesionalak gonbidatu ditugu. Bakoitza bere esparrutik, bere ikuspegitik ekarpena egin diezaguten. Kulturako, soziologiako, ekonomiako, ekologiako, filosofiako, zientzietako adituak eta adituak ditugu, eskarmentu handiko pertsonak. Eta denei bi galdera luzatu diegu. Lehena bizikoa, 10-20 urte barru nolako gizartea irudikatzen duzu, zein izango dira premia nagusiak, zeri erantzun beharko zaio. Eta bigarren galdera, horretarako zer nolako hezkuntza behar da, nola hezi behar ditugu haur eta gazteak. Beraz,
Jardunean ari diren arlo horretatik begiratuta, hezkuntza eta bere erronkak zein izan daitezken aipatuko dituzke gaurko saioan. Hitzaldi bat eta 4 mailinguru izango ditugu, 2 goizez eta beste 2 arratsaldez. Eta guztietan, aurkezpenaren ondoren, zuek ere galderak eta ekarpenak egiteko aukera izango duzue. Beraz, gaurko hausnarketa saioari hasiera emateko Juan Jose Ibarretxeren hitzaldiarekin hasiko gara. Eusko Jaurlaritzako lehendakaria da eta gaur egun Agirre Lehendakaria Zenterreko zuzendaria. Ongi etorri eta nahi duzunean zurea da hitza. Bueno, etorritako guzti egunon, eta nik nahiago dut hemendik eitea, eta, bueno, prestatu ditut ideia batzuk zeuekin komentatzeko, porque egindako galderei erantzunik ez. Oso zaila baita niretzat galdera horiek erantzutea, baina dozi kasutan ikuste dut hemen dagoela lehenengo konklusioa, eta hau da. Hau da nire uste etorkizuna. Irakurtzen ikasi behar dugula, bestela sinesten dugula dandana. Eta hori da, nik uste dut arazorik handiena. Ez dakigula irakurtzen. Hortik aurrera, lehenengo eta behitxeo zer esateko, ni 30 urte ejekutibo izan ondoren, arlo pribatun eta publikun, gero ja unibertsitatean nago, hasi nintzen estatu batuetan, eta zentru horretan gero osatu denun zentru hau, batez ere bi konzeptuen artean besarkada hori azpimarratzeko. Ez da alde batetik gauzarik zaharrena, geure mundun, herria, besarkatzen konzeptu berri bati, giza garapen iraunkorra. Ez bakarrik agenda ekonomikoa, baizik eta soziala, kulturala eta medioambientala. Zetako, batez ere, hau da guk daukagun helburua. Informazio asko eta asko daukagulako, baina informazioa ez daula lotuta zuzenean ezagutzarekin. Batzutan alderantziz. Izan ere, bizi izan dugun paradigma aldaketa ikaragarri izan da. Oain dela 20 urte, informazio falta, ezagutza falta zalako. Informazio falta, botere falta zalako. Oain alderantziz da. Oain da, abundantzia informazio da, ausentzia de talento. Ezagutza falta. Eta zentzu horretan nola, bihurtu. Informazio ezagutza hori da gero galdera, eta horretako guk jakin badakigu hezkuntza sisteman oso importantea dela jakitea, baina jakitea ez ezin, isik eta ulertzea. Jakitea ez da nahikoa, ulertu egin behar dugulako. Eta zentzu horretan gu hazinenan Kolumbiako Unibertsitatean, George Mason, New Yorken eta George Mason Unibertsitatean Washingtonen, nik programa bat hasi nintzen, ikerketa batekin hasi nintzen, The Basque Case, as a Comprehensive Model for Sustainable Human Development, eta gero, gure zentroa sortu enun 2013 artean, sartuta geure etxea, unibertsitatean. Ni hasi nintzen munduari begira Euskal Herria ikusteko hasi nintzen estatu batuetan 2009 urtean, eta gero 2013 urtean akademia bat egin genuen Euskal Herriko Unibertsitatearekin batea, Columbia eta George Mason. Zetako, euskal kultura, euskal hizkuntza, euskara, eta euskadi eta euskaldunak ikusteko munduari begira egon behar gara. Baina mapamundia nik uste dut eta hori da lehenengo aportazioa aldatu egin behar dugula. Zentzu horretan guk ikus dezakegu hemen, hau da daukagun eskolatan, daukagun mapamundia eta begira Europa erdien. Eta mapamundi hori aldatu da, hau da mapamundi. Mapamundi berria dau eta Europan non dago, eskine batean, bazter batean. Gaude, momentu honetan, eta berriro, Asian, berriro, ez da gauza berria, batzutan esaten dugu sorpresa ikaragarria dela Asiarena eta Txinarena, eta ez da horrela. Eta izan ere ikusten begiratzen badugu, porque batzutan pentsatzen dugu ekonomia dela klabea gauzak aldatzeko, ez da eskola.
eskola. Guk oain ikusten dugu Asia dela erdin, baina zergatik. Eskolan ja zegoela erdian oain dela 15 urte. PISA ikerketan adibidez, begiratzen baduzue, top 10 horretan 8 dia eskola asiatikoetia ja. Osea, ordezkatu zuten bere garaian eta lehenengo postu nazean, baina oain ekonomikoki, baina oain dela ja 10 urte izan zen ja eskola mundun. Edozein kasutan, goazi ginen hemen, Estatu Batuetan, gero Europan, gero Latinoameriketan, gabiltza hizkuntza errekuperazioarekin, ketxuarekin, nigerekin eta beste gauza batzuekin, baina hori da, begira da, munduari begira, Euskadi ikusteko eta ikasi duguna ze izan dena ikusi duguna izan da, nas eta kontraesana dirudi, gizarte global batean bakarrik posible da agenda global horretan sarteko erantzun lokala eukiten baduzu. Eta momentu honetan gu, geure herria, Euskal Herria, gure hizkuntza, gure kultura ez dago kokatuta oraindik mapa mundi horretan. Kokatu egin behar dugu. Munduko plazan kokatu egin behar dugu geure herria, geure hizkuntza, geure kultura. Ez dagolako kokatuta momentu honetan. Pentsatzen dugu baietz, baina ez dago kokatuta. Hori da egin behar dugun esfortzua. Eta horretako zein dan etorkizunari begira polinomio edo begirada positibo hori, hemen lehenengo parte argi eta argi dago, eta berrikuntza, innovazioa, ikas dezakegu beste leku batzuetan egindako esfortzuekin, metodoekin, esperientziekin, baina guk aportatzen ez dugu ere kultura, guk esaten dugu kultura kaz, guk aportatzen ez dugu gure kultura, bakizu ekonomia munduan, politika munduan, gizarte munduan, ez daula errezitarik ez. Zuk aportatzen ez dugu zeure kultura, jai duzuk, hori da. Horrela pentsatzen dugu, eraikin behar dugula geure herria. Horregatik esaten dugu dekeizdeki kultura dela gakoa, dekeizdeki. Kultura dela gakoa, ulertzeko zergatik transformazioak, zergatik aldaketak geure mundu. Baina ez gu bakarrik ez dugu bakarrik hori esaten, eta hemen duzu adibidez Helen Clark esaten zuna, izan zen New Zealandako presidente berri, izan zen 10 urteetan zehar, eta berak esaten du kultura dela klabea, ulertzeko gizagarapen iraunkorra, eta askatasun osoz bizitzeko eukibiatula eskubidea zetako erabakitzeko bere etorkizuna eta definitzeko nortzun garen etorkizun garen. Eta hori ez ezibitxi, eta gero duzue adibidez Manuel Castellek esaten duenean ekonomia guztiak direla kultura edo ariago bilena zen esaten duenean kulturak egituratzen duela ekonomia. Nik uste dut, hau, akademikoki garbi dago. Osea, horregatik guk defenditzen badugu gure kultura eta identitatea, posibilitazioa bat eukiko dugu, ez dela ez. Oso horreza da, onaino behintzat. Eta hemenik aurrera, galdera gehiago erantzunak baino, eta zentorretan nik uste dut hori da, daukagun galdea, maiganean daukagun galdea, ia posible den beste mundu bat eraikitzea, eta dilema ere oso klaru boteretatik zehitzea eraikitzen, edo gisa eskubideak, individualak, naz kolektiboak definitzea eta implementatzea. Hori dela bidea. Badau bidea edo soluzioa, bai, Saramagok esaten zuen. Sí, esa bide, se llama conciencia. Argi dago, ez dago, nik uste dute, hori dela bide bakarrak. Hortik aurrean, 20 urte bat ez zer, ideiek ez. Zuke egindako zegoen, egindako aldeak. Baina ez lasai, porque batzutan ezaten dugu klarua berpegula gauzak ez da, geure artean behira nik hiru adibide hartu ditut zeuek ikusteko, ez da? Esan dako gauzak, begira.
azken batean begira da pala dugula zergatik. Ezaguten duguna, ezagutzen ez dugunen artian, ignorantea gare batko danak, ez da? Eta zentzorretan begira, adierazpen batzuk, ez da? IBM-ko CEO, Thomas Watson, 1993 urtean, zer esan zuna gizon honek ikargarria, esan zuen, pienso que existe un mercado mundial para tal vez 5 ordenadores. Esan dagoa, politia, ez da? Bueno, gero, pixatxo bat berandago, 1917 urtean zio BBC, Ken Olsen, beak, ikargarri, beak izan zen ikargarri, no veo ninguna razón por la que alguien pueda desear un ordenador en su hogar. Azkena, adibidez, begira, Bill Gates, famatua, 1995 urtean esan zuna, 640 kas siempre serán suficientes. Aurkezpen honetan ikusi duten euskalduna, zenbat, 50.000, ez dikitxe. Lasai egon, predikzioekin, porque bakixo, Ben-Gurionek esaten zuna bere garaian, todos los expertos que conozco son expertos del pasado. Hau da mundua. Nahian, azken fotografian Rio Bravo izatea ikaragarria, baina hau da mundua. Daukagun mundua hau da. Eta zentorretan hortik aurrea, zein dagakoa diagnostikoa duguna da ez. Eta diagnostikoa egiten ez gauzu berdin dit ekonomian, politika mundun, eskola mundun, nola aplikatzeko terapia bat. Hora erakoa, eta gero, ikusten duguna, ezberdintasuna, Brexitarena, sorpresa izan zela, edo gizon hau, begira, Estatu Batuetako presidentia dela. Dana, sorpresas beteta, gaude, azken batean, zein da diagnostikoa hor du. Bere garaian, Ortega y Gasset, no sabemos lo que nos pasa, y eso es precisamente lo que nos pasa. Hortik aurrea, krisis poliedrikoa daukagulako, eta ez dugu pentsatzen horrelakoa dela. Eta Herkules, ezagutzen duzu Herkulesan bakizu lehenda, ez da? Beak basun monstru bat, 7 burukin, ez da? Eta monstrun ziren buru bat, eta ez da eta beste bat, baina monstrua behinta berriro errakuperatzen zen. Eta konturatu zen hartan, 7 buru horiek moztu egin zituela konpotzeko gauzak, ez da? Gauza bera gertatzen da gure mundun, porque gure krisia ez da bakarrik finanziera edo politikoa edo ekonomikoa, krisi da pobrezia, klima, eta multilateralismoa, elikagaiena, energetikoa, finantziara, kulturala ere bai, eta zentorretan krisi hau fondamentik etiko bat dela azpimarratu egin behar dugu. Eta gaina jokatzen paper importante bat, eta nik uste dut hori importantea da gure herriarentzat kultura. Hitz egiten dugu krisis ekonomikoari buruz, konturatzen gara krisis ekonomikoa zer den zergatik. Ez daukagunean ezer hemen patikoan, ez daukagulako ezer buruan. Zoriontsuak izateko, kontsumo gaitasuna eduki dugula. Eukiten ez badugu, dena ikutena. Orduan ez gara konturatzen gara ia krisis ekonomiko guztiak noiz eta nola izan dien, baina ez krisi kulturala buruz. Ez gara konturatzen, baina krisi kulturala da krisi honenatzen da ona, kultura da, batez ere, hoi da, kultura. Orduan esaten du, hemen hau, duzu hemen gure, ez da, azken partea aztu, porque behar gure laguna da, baina behar esaten du guain momentuetan. Daukagun mundun 5.000 hizkuntz eta herri eta apenas izango direla 500, mende honen bukaera. Hau da ikarra. Hau da atzean da, hona krisis honen atzean daukaguna. Orduan, gure esku dago, behar esaten duna. Han, mende honen bukaeran, egotea daz, herri izan, kultura izan, eskola izan, eta bar. Hortik aurrera, beste alde batetik, hori ez ezik, krisis poliedrikoa dela, bizi eta ez dugula aldatu maxima hau. Eta maxima honekin,
eraiki dugu herria, mundua, azken urte hauetan, ez da? Azken urte hauetan, begira, si bizpasen paralelu, si quieres la paz, haz la guerra. Akia nahi bat dugu duzu, prestatu, guda. Zer lokeria. Bueno, pues, aldatzen ez dugun bitartian, horrela zeituko, eta zentoretan, berriro, mafaldak ematen digu, conclusioa, eza? Cuidado, irresponsables, trabajan. Bueno, eta, hemendik aurrean, ez daukago erantzunik ez lehenengo galdera horri. Zeuek, indeko lehenengo galdera horri. Bigarrena, premiak zaintzu diren, garbi dago, lehenengo eta behin nire ustez berdintasuna dela, emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna ikusten lehenengo postuen ipini behar dugula, lehenengo postuan. Zergatik, errezago, asko errezagoa dela, egun pertsona egin egitea gauzak, 50 pertsona baino. Eta hogein arte, 50 pertsonekin bakarrik egin duguna. Nahiko gaizki gaina. Nahiko gaizki. Eta zentorretan, hemendik horria, liburuko bakizu, historiaren liburua, gizonen eta emakumeen artean egin dugu. Beste baketik. Horregatik nik uste dut, hau dela, premiarik nagusina. Ez eiteko berriro, noizean behin emakumeak egiten dizkizun galderak apurtu egin behar dugu honekin. Eta ez egiten dugu Platon patronan. Lehenengoa da berdintasuna. Ete gustaria, zer zinbidez. Honekin bukatu egin behar. Bigarrena, desberdintasuna eta giza eskubidea. Nik uste dut, nik ez unbetaten. Begira, nabako gizon bat porroizik izatea, baina bada, gero momentuan. Eta berak egindako adierazpenetan, gurazki daula, nire ustez, ekonomiari daukionez, aportaziorik garrantzitsuena. Esaten zunean, giza eskubideen urraketa ez direla bakarrik terrorismoa edo hilketak edo, baizik eta desberdintasun ekonomikoa. Eta beak, esan zuen, testu ofizial batean, Evangelii Gaudium, enciklika batean, esaten zuen honek. Los derechos humanos se violan no solo por el terrorismo, la represión, los asesinatos, sino también por la existencia de condiciones de extrema pobreza y estructuras económicas injustas que originan las grandes desigualdades. Eta, are gehiago, berak esan zuen, ekonomistok esaten ez duguna, esa ekonomia mata. Nik ez dut ikusi halako adierazpen bat, beste ekonomilarien hau. Esa ekonomia mata. Nik uste dut hau benetan da berrikuntza handia, ekonomia aldetik, sozioekonomia aldetik, esate azken batean urratzen direla, giza eskubideak, daukagun desberdintasun ekonomiko eta soziala dela eta. Orduan, lehenengoa ikusi duguna izan da desberdintasuna, emakumeen eta gizonen arteko desberdintasuna, bigarrena desberdintasun sozioekonomikoa, hirugarrena geografia humana, daukagun piramidea. Jakin badakit, gero gauza guzti hauek komentatuko dizue zegoen kongresuan, baina, hau da momentu honetan daukagun piramide da, bizean begira piramidea, ikusten duzun modun oso kezkagarria daia, sarkitua, herri sarkitua garelako, ez gu bakarri bezi eta Europa. Orokorran, behira, zein den 1960 urtean gerunean piramide da, batez ere gaztiek, ez da? Eta aurre ikusia dagona 2011 urteako, eta zartzen. Eta honekin jokatu den behar dugu, gure etorkizuna egitea. Eta azken gaia, apartatu da GAP
importantea da, oso importantea zientzia eta gizarteen artean. Eta limiteak guztiz desitxuratuta daukagulako. Etikoki eta alde batetik, batez ere, printzipio etiko horretatik benetan oso atentuta daula gizartea eta zientzia, eta zentzu horretan hori konpondu egin behar dugula. Daukagu inteligentzia artifizial, momentu honetan eta zerbait egindako galdera horiei erantzuteko nik uste dut hau oso importante dela, eta ez dakigu ezak, nola izango den, eragina. Baina bai, jakin badakigu onerako eta txarreako izango da. Onerako eta txarreako. Beste alde batetik, jakin badakigu zer den lehenengo momentuan Big Data eta Big Datara horren eraginak. Eta ikusten duguna, onerako gauza batzuk, batez txarreako beste batzuk, eta gero datamina. Eta azken batean zertarako ateratzen dugu datuak, dauzkagun datuak, guztin datuak, zetako erabiltzen dugu, zetako. Guk egiten ari gara, ikerketa batzuk, zentrun barrun, zetako erabiltzeko Big Data, Big Data honeako ez txarreako, adibidez, hobetzeko hezkuntza sisteman, osasun sisteman, eta bar, posibla dela, ez bakarrik zapatak saltzeko, erabiltzea, edo bidaiak saltzeko, baizik eta zerbitzu publikoa, eta zer hezkuntza eta osasun sistematan hobetzeko. Eta, bueno, gero beste alde batetik daukagun arazoa informazioarekin ikaragarria da, ez da, azken egindako azken ikerketa, MIT, Boston, dala, eta informe honetan, zaiz publikatuta dagoen informe horretan ikusten da haiek esaten dutena. Las noticias falsas se divulgan con más rapidez, más profundidad y llegan a más gente, infinitamente a más gente, que las noticias ciertas. Hau da, berkeuna. Daukagun premiak, orduan, Big Data, inteligencia artificial, gauza horiek, zientzia, azken batean, oneako. Ez txarreako, bizita oneako. Eta nik uste dut, eskolan ere, planteamendu oso importantea da. Oso importantea. Bueno, eta erantzunak, premiak, erantzunak, zeitzuk izan behar diren, alde batetik nik uste dut oso importantea dela hau, ekonomi mundu, nire gaian, ni ekonomikarian naz, eta zentzu horretan ikusten dut, orain arte izan da credo neoliberal, izan da batez ere hazkunde ekonomikoa eta merkatua. Hauek izan dira biak. Hemendik aurrean ikusten dut, mugitu, egin beharra da, handik beste konzeptu batea, eta da giza garapen iraunkorra. Desarrollo humano, giza garapen iraunkorra. Ezarrik agenda ekonomikoa, izik eta agenda soziala eta agenda soziala kulturala eta medioambientala. Eta ordu zergatik hori edo zertarako hori, batez ere esateko orain arte pentsatzen genuena ez dela egia. Azken batean gu pentsatzen genulako hazkunde ekonomikoa lotuta zegoela garapen sozialarekin eta zoriontasunarekin. Orduan, hori, azken batean lehen komentatu duguna, diru ez baldin gauzu, ez duzula ezer buru, ez da? Eta zentzu horretan konturatu behar, eta hori da, segurazki egin behar dugun, ekonomien mundun egin behar dugun movimendua. 20. mendean izan zen batez ere ekonomi mundun, izan zen ekonomia regional. Guk pentsatzen genuen, segun eta korrente interna, nazioarteko korrenteak, danak, konportamentu guztiak igual zirela. Eta berdin zala, gauza bat edo beste bat egitea, porque nazioarteko korrenteak horrela zielako, zuk ezin zenula ezer egin gauzak aldatzeko. Konturatu ginen hori etzela horrela. Lurraldea eta pertsona klabeak ziela, zetako eta komunitateak gauzak aldatzeko. Pasiboki ez onartzeko transformazioa, baizik eta transformazio horretan parte hartzeko eta desberdinak izateko. Adibidez, konturatu ginen, Europar Batasunaren barrun, batzuk, herri batzuk euskatela, hazkunde ekonomikoa, aktibitatea, ongizatia eta beste batzuk ez. Eta zergatik? Zergatik?
gutxi gora bera leku berean bizi baldin bada. Orduan, zergatik Grezia dauka Greziak egoera bat eta Alemania beste bat. Kapitalismoari buruz hitz egiten dugunean, kapitalismoen egitan bizi gara danak, baina gauza bera da Estatu Batuetan edo Suezian. Ez bera. Orduan bakoitzaren aportazio oso importantea da gauza bat edo beste bat egiteko. Hori konturatu ginen 20. mendean ekonomia mundun, agertu zen orduan ekonomia regional. Nik uste dut hau dela pausua egiteko 21. mendean. Esatea hazkunde ekonomikoa ez dela ezinezkoa da helburua esatea, baizik eta giza garapen iraunkorra, eta orduan sartu egin behar ditugu bi agenda gehiago, ez bakarrik agenda ekonomikoa, baizik eta soziala, kulturala eta medioambientala. Eta esatea crecimiento bai, importantea dela, baina garapena da crecimiento baino gehiago. Eta horrez gain, zoriontasuna dala ez bakarrik hazkunde ekonomikoa edo garapen soziala bixi eta zerbait gehiago. Eta nik uste dut hemen daula lehenengo erantzuna. Gaina, hemen duzuen noizean behin hitz egiten dunean oso kaltegarria dela welfare state edo estado sozial edo oso kaltegarria dela ekonomiarentzat, ez da? Eta horregatik, gure reakzioa erantzuna zein izan zen krisiaren aurrean hemen Europan, rekorte ekonomikoak, rekorte publikoak. Batez ere non hezkuntzan eta osasun sisteman. Austeridad, austericida, esaten zena, ez da? Hori izan zen erantzuna. Zergatik oso kaltegarria zelako, inbertitzea ongizate sozialean, estado sozial horretan, hezkuntza sistema batez ere eta osasun sisteman. Baina datuak aztertzen bat ditugu, zer ikusten dugu? Kontrakoa, horrela balitz, adibidez, Greziak Alemania baino estado sozial txikiago, daukalako ez da. Eta, sin embargo, non dau hazkunde ekonomikoa eta nork pagatu zion erreskatia Greziari beixi eta Dinamarka, Sueziarra, Alemanarak. Eta begiratu, mesedez datuak, azken datuak, urte honetan ateratako datitan zuk ikus dezakezu. Adibidez, zein den per capita, inbertsio per capita, estado sozial horretan, batez ere hezkuntza sisteman eta osasun sisteman. Begira, Austria, Alemania, Dinamarka, Netherlands, Frantzia, Finlandia, Belgika, guebe gaude, 8.000, eta zireu, azken datu horien arabera, baina gutxi dira 10.000 euro per capita, inbertsio. Eta, gero, hemen duzue, erreskatatuak izan zienak. Ze estatu sozial dute? Espanya, 6.000, Portugal 5.500, eta Grezia 2.500. Ez da egia, esaten duguna, komunikabideetan agertzen dena, baina guk jaten dugu dana. Estatu batuan enkargarria, dieko nintzen kampainan, nosan bine egoten azan, azken urte honetan, zazpialdiz urteo joaten azan Ameriketara, begira, baina zein izan zen eztabaida demokraten eta errepublikanoen artean. Errepublikarrek, esaten zieten bestei, kopiatu nahi duzuela gauzari zaharrena Europatik. Estatu soziala eta estatu soziala, welfare state horrek oso kaltegarria dela ekonomiarentzat. Hori ez da horrela, datutan, alderantziz. Baizik eta gehien inbertitzen dutenek, estatu sozial horretan, hezkuntza sistema eta osasun sistema pagatu egin dute erreskateak gitzien inbertitzen dutenei. Osea, lehenengo gauza erantzuna hemen dago, garri dago, dala giza garapen iraunkorra jorratzea. Bigarren erantzuna pertsona guztiekin egin behar duela. Eta zentorretan hau ez da berria. Bila Gertrud Mongela, esan zena, 1985 urtean,
conferencia de Pekín, famatu arekin berak ya bere garaian esan zuen, las mujeres siempre lucharon al lado de los hombres contra la esclavitud, la colonización, la apartheid y por la paz, que los hombres se unen con las mujeres en su lucha por la igualdad. Hori da klabean ere ustez, berdintasunari dagokionez. Orain arte, edo egin duguna, edo lortu duguna, batez ere zeuei esker izan du. Emakumeek egindako egia esker. Baina guk implikatzen ez badugu, guk gizonok implikatzen ez badugu, zinezkoa da aurrera egitea. Gizonen implikazioan ikusten dut labea dela momentu honetan, gauzak egiteko, aurrera egiteko. Datuak hemen duzue, datuak, azken datuak, zeuek ikusteko bakarri, nortzuk daude lehenengo postutan, Islandia, Noruega, Suecia, Finlandia, normalak ez da. Gero beste alde batetik hemen duzue GAP, momentu honetan gizonen eta emakumeen arteko GAPa, lurraldeetan duzea, fijatu hemen, gitziena, bai, hemen dago, Europa, baina GAPa da eguneko 25-26. Momentu honetan GAPa globala, GAPa globala. Eta mantentzen badugu, etzeteris paribus esaten duena ekonomilariok, ez da, mantentzen baditugu momentu honetan dauzkagun parametroak, esan duzu, ez da, horrela, betza gogoala, eukiko dugu gutxora beren eta 8-10 urte tapatzeko, eta beste alde batetik, enpleamendu ekonomikoaren daukionez, pretxa salarial horri daukionez, gutxora bera 200 urte. Hau da, momentu honetan, daukagun prebisioak. Are gehiago, konturatu gara, emakumeen eta gizonen arteko desberdintasuna oso txarra dela ekonomiarentzat, bai, entzun duzuena ekonomiarentzat. Eta begira, azken informean, Fondo Monetario Internacional, behaiek esaten zutena, bere garaian ez da, que importa que a las personas les vaya mal si la economía va bien. Hau, esaten zuna, momentu honetan, atera dute ja informe hau. Informe hau, esaten du, galtzen ari garela posibilitateak. Desberdintasuna dela eta zentzu horretan galtzen ari gara gutxora era munduari daukenez, barne produktu gordinari daukenez eguneko 35, bigarrena galtzen ari garela produktibitatea, hau oso importantea da, baina batez ere, klabean nire ustez, mayores ingresos, o menores, menores ingresos para los hombres, eta mayores beziketa menores. Guk pentsaten dugu, inmigrantekin, hemengo tokian tokiko enpresek, norsan behin aprobetzaten dituzte posibilitateak tokian tokiko langileen soldata jaizteko, ez da? Gauza bera, gertatzen ari da gizon egin, emakumeen gaparekin. Erabiltzen ari direla emakumeen soldatak, batez ere zetako jaizteko gizonen soldatek. Hau xaurre da, hau benetan nobedoso, oso nobedoso da, benetan ikustute adi egon gerrala honekin. Eta gero beste alde batetik gaina zifratuta dago, osea, gutxora bera behaiek esaten dute galtzen ari gerela, estatu batuetan adibidez 1800 bilioi produktu gordinetan edo kasu Txinain kasuan 2.5 bilioi euro bere barne produktu gordinetan. Zeuek jakitzeko gutxi hori bera 2.5 bilioi GDP barne produktu gordina da Indiaren barne produktu gordina. Edo, esaten dunean 1.007 USAren kasua, estatu batuen kasuan, da gutxi hori bera Italiaren barne produktu gordina. Oportunitateak galtzen ari garela, zaintorretan. Eta gero, txeko lana guretzat, bai, azken estudio izan zare publikauta joan hastian, emakundek publikatu zuen, egin da otsaian, baina joan hastian ateratako datuak, eta hemen dituzue datuak, horra semana eguneko 14 gitxiago, edo salario horra eguneko
baina guk erabiltzen dugu, estatistika horiek, baina nik uste benetako estatistika hau dela, salario neto mensual, zergatik prekarietate mota guztiak sartu indian dutelako, eta hori ez da islatzen ordubeteko soldatan, baizik eta salario neto hilabete bat. Bueno, badeko gutxiko dena ez da, uniko hogeita lau gehiago irabazten dutelako emakumeak gizona baino hemen gure herria. Bueno, eta hirugarrena da identitatea. Identitatea eukitzea ala ez, eta zentzu horretan garbi dago ez Kataluniako edo Euskaldun independentistik esaten dutena, eta premio Nobel batek esaten dutena, Nobel sakin batek esaten duenean, identitatea dela etorkizuna. Ez da iragana, eta etorkizuna dela, identitatea eta kultura. Identitatea eta kultura ez konfrontauta beste identitate batzukin, eta elkarbizitzen beste identitate batzuk. Eta zentzu horretan, hemen duzuen behar esaten los países que más se han beneficiado de la globalización han sido los que se hicieron cargo de su propio destino. Berriro dio, los que se hicieron cargo de su propio destino. Eta zentzu horretan, zein da gure dilema da bide hori hartzea da ez, momentu honetan ez gaude bide horretan, eta aita santuak esaten duna, poliedro edo esfera, ez da? Poliedroa da puntuz desberdinak, eta distantziak ere desberdinak, zentroarekin, ez da? Eta esfera izatea, gaur egungo globalizazioa da puntuz danak igual, eta distantzia igual zentrorik, ez da? Eta zentro horretan, gu momentu horretan esfera gare, gara ez gara poliedro. Eta poliedro izan da gara. Hortik aurrera, zergatik izaten duna, bera irakaslea London School of Economics, eta bera izaten du, identitatea gauza, identitatea dela etorkizuna intrínseca dela, baita la globalización, la dialéctica entre lo global y lo local, la identidad nacional es una respuesta al mundo globalizado por la homogenización. Lotuta, hau, lehen ikusi duguna, berrirule esan dagoa. Eta zentzu horretan gainea, oso argi dago, ekuazio hau lortzeko hiru parametro hauek klabeak dira da. Ezinezkoa da nazioarteraztia edo berritzaile izatea, zure kultura eta identitatea egiten ez baduzu, zure personalitatea egiten ez baduzu. Eta alderantziz ere, imposiblia da berritzaile izatea edo identitatea egitea globalizatutak dago mundun, nazioarterazten ez baduzu zure herria. Hiru parametro guztiz lotuta daudelako, eta zentzu horretan lotuta daudelako hiru agenda horiek, giza garapen iraunkorraren hiru agenda horiek, agenda ekonomika, agenda soziala eta agenda kulturala. Zer ikusten dugu, hemen agenda ekonomikoa, agenda soziala eta agenda environmentala edo medioambientala. Eta zentzu horretan zu implementatzen baduzu edo badituzu hiru agenda zer duzu? Duzu lurraldia eta gobernantza, eta implementatzen ez baduzu, edo implementatzen baduzu bakarrik agenda ekonomikoa, zer duzu lurralde rakitikoa, gero eta gitxiago, eta gobernantza izan biharrean korrupzioa. Osea, bide bat edo beste bat. Claro, dago, inglesak esaten duena, baino ez umandekila. Implementatzen baduzu hiru agenda horiek baduzu lurraldea herria eta gobernantza implementatzen ez baduzu, gero eta herri gehiago, gero eta gobernantza zartan. Bueno, eta hortik aurrera, claro, neurtu egin behar ditu. Neurtzen ezena, ez baita hobetzen, hori izan zen, 20. mendean, hasieran egin genuen maksimaz da. Momentu honetan ez da hori bakarrik, baizik eta neurtzen ez dena ez dela agertzen agenda batean. Neurtzen ez dena ez da agertzen, adibidez, universitate batean dekanon mailan, edo lehendakaren mailan. Neurtzen ez dena ez da agertzen. Ez da existitzen. Eta zentzu horretan, oain arte batez ere parametro ekonomikistak, GDP, produkzion eta konsumo, neurtu, kompetitibitatea, neurtu egin ditugu, baina ez beste parametro batzuk, batez ere ongizateari dagokienez importantenak parametroak.
Eta neurtu egin ditugu eta horretako prestatu behar ditugu zer aparato estadistikoak ere. Voluntade politiko ez ezik eta aparato estadistikoak ere gauzatu dugu. Lo que medimos afecta a las decisiones que tomamos. Bueno, eta etxeko lanak, nire ustez, etxeko lanak, gure gazon hau da, estrategia berria, lan egiten ari gara zentroan, estrategia honetan, ez da? Estrategia berrian, kompetibitatea, basado en solidaridad, zer da hori. Oain arte, normalean, mai batean, hitz egin dugu kompetibitateari buruz. Eta sobratzen dena, pasatzen da beste mai batean, eta han hitz egiten dugu solidaritateari buruz. Guk pentsatzen dugu, etorkizunari begira, bi konzeptu horiek, edo horiei buruz, hitz egin behar dugula, eztabaidatu egin behar dugula, eta erabaki egin behar dugula, mai berean, aldi berean. Ez lehenengo mailan kompetibitateari buruz eta bigarren sobratzen dena solidaritateari buruz, baizik eta mai berean. Azken batean zergatik, ezin eusko baita kompetibitateari buruz hitz egiten ez baduzu solidaritateari buruz eta alderantzi solidaritateari buruz hitz egiten ez baduzu kompetibitateari buruz. Hau da, daukaguna, eta zentro horretan praktikoki, bueno, abenez, enpresario gutxi daukago, baina praktikoki izango litzateke beste pausu bat ematea. Guk eman genuen, 90. hamarkadan pausu hau, behin, hori izan gure asmoa, garaiatan, eta kopiatzaileak ikaragarriak eginen hemen gure gizartean, eta enpresario batzuk patentzien ez teki Frankfurteko azokara edo beste leku batea, eta ekartzen zituzten makinak burun. Izugarriak, kopiatzaileak, ez da? Baina gero, 21. mendean hasieran hau izan zen pausua, etzen bakarrik beharrezkoa eikia, eta hemen bezatzea, eta sortu egin genuen las de ciencia y tecnología, geure herrian, baina hori momentu honetan ikusten ez dela nahikoa, eta lehenengo etapa egin ondoren, bigarrena egin ondoren zot, momentu honetan ikusten dut klabea dela, zertarako. Eta horiak kokatzen dira zertarako. Zertarako mehi, zertarako zot. Zertarako egin, zertarako pentsatu pertsonen txatez baldin bada. Eta zentro horretan ikusten dut hori dela klabean egitorria. Bueno, nola, bide bakarra dago. Eta dago, etxerik egizaten duna passion for knowledge. Zaten dunean, konzeptuak ikusten klabea hau da, ez da? El mayor producto del conocimiento es el aumento de la ignorancia. Ignorante que pentsaten duten dena jakiten dutela. Eta zu bakarrik zeo zer jakiten duzunean gauza bati buruz konturatzen zara ez duzula jakiten ezak. Berkizu, horretako passion for knowledge. Beste era batera esan, da bere garaian esan zuna lehendakariak, ez da? La juventud es única esperanza de mañana y adecuada educación depende de la felicidad futura de los pueblos. Edozein kasutan, zein da hezkuntza sistemaren helburu nagusia, ikusten ikasi, ez da? Ikusten ikasi. Eta zentro horretan lehen komentatu duguna, nahikoa ez dela jakitea, baizik eta ulertzea. Eta horretarako zein da klabea irakasleak. Ondo osatuta eta ondo pagatuta, eta ondo motivatuta. Ez dago misteriorik ez. Hemen dago gakua, ez da? Eta izan ere geure esperantzia behiratzen badugu, zein izan den giza kapitalaren aportazioa begira, Euskal Transformazioa ulertzeko nik egin unean ikerketa programa hori, estatu batuetan, konturatu ginen hau zela klabea. Autogobernuz gen, hau. Eta begira, 80. hamarkadan, zer duzuen, gorriz, ez da, biztanlearen eureko 80, eutzekan ikasketeik ez, primarios, sin estudios o primarios. Zin izan da aldaketa izan da, no? 2021 mendean, gutxura era, gure
eguneko biztanlearen eguneko 95 balantzea. Ikasketa universitarioak, sekundarioak edo profesionalak. Eta zentro horretan azken datuak zeuek eukitzeko, hau da ministerioak, Espainiako ministerioak ateratako datuak, hor ikusten duzue nola daude Euskal Eskola, erkidegoan Rin, baina erkidegoan eta Naparran, hor duzue. Zer dugu? Bueno, adi, indize sintetikoa da, baina begira, behatxikoma 37 2007 urtia, eta bai, lehenengo kostun, bai, konparauta, nekin konparauta, baina sortzi. Osea, lehenengo datua. Bigarren datua, hau, PISAk egindako azken informea, ondo, matematiketan, begira, suspendituta, zientzietan, eta irakurritan. Lehenengo aldiz historian zehar, azken urte hauetan. Orduan, lan desente dugu, gure harrian. Eta zentorretan, bakizu, emakumenek esaten zuna, nik beti itzeiten dut emakumenen buruz, porque da Eleanor Roosevelten emazte izan zena, eta nik uste dut oso gutxi ezagutzen dugu berari buruz, bere personalitateari buruz, baina beak kontra, eraman zuen publikoki bere senarrari, presidenteari, Japoniako prisioneren gisa eskubideak urratzen zalako, edo zirelako. Eta beak publikoki bere senarren kontra joan zen, estatu batuetan, eta berak izaten zuen zerbait oso importantea da. Osea, itxeitea ondo dagoela, baina hori ez dela nahikoa, bitxitazu sinestu egin duzu. Baina, hitzein eta sinestu ez ezi, bizik eta hirugarren fasea da zer da lan egitea. Eta zentro horretan, hirugarren fasea naiz eta hirugarren fasea egon, lan egitea du. Lan egin behar dugu. Orduan, birpensatu behar dugu, ezik eta sistema, eta horretako, bueno, prinsipio batzuk, gero zeuek sakonduko duzu prinsipio hauetan, baina nik uste duzu importantea dela kontzeptua, ikastea ikastan, ikasten ikasi, azken batean, kontzeptu hori, behinta hori esaten duna, baina hori ez etzik, behizik eta bigarrena, eta nik uste dut oso importantea dela, eta horregatik imposiblea da, zoego egindako galdea horri erantzuna ematea, ezautu irakasleok ezakiguna erakutsi behar dugulako. No, erantzuteko zeuek egindako galdera horri. Pues ez dakit. Eta hirugarrena elkarrekin ikastea, irakasleok, naiz ikasleok, ez da? Zertarako gehiago ikusteko, baina ikasleok gehiago ikusteko, ez egiteko, baizik eta egiteko, superatzeko. Eta horretarako irakasleok apalagoak izan da gara. Gure helburua ez da zeuek egitea, baizik eta gehiago ikustea. Nik emandako konozimenduekin eta zuk eta besteak, zeuek ez du ikusi nahi ikustea, baizik eta zuk gehiago ikustea. Hemen dago klabea, eta oso komplikatua, benetan zaila. Eta, bi kontzeptu gehiago, zailago izateko edo egiteko kontzeptua ez da, hemen duzue Harvard School esaten duena, oain dela hiru urte, lehenengoa da, konozimiento ezagutza akademikoak oso importantea direla, baina askoz gehiago, pensamento kritikoa eukitzea, bidea eukitzea, eta bar, baina ezagutzen duzue gauza asko honi buruz. Bigarrena, Education and Business, hezkuntza sistema eta enpresaren arteko hartunak, komplikatuak. Begira, hemen Harvardeko unibertsitateak esaten duena, osea que los profesores somos como traductores entre dos tribus hostiles, el mundo de la educación y el mundo de los negocios, el empleo. El de las personas que enseñamos y el de las personas que dan trabajo.
a nuestros hijos. Eta hori, zer gertatzen da? Irakasleok geure iritzia ematen dugunean, esaten du gutxora bera, 70%, oso ondo daudela gaur egungo ateratzen diren ikasleak. Geure unibertsitateetatik eta eskoletatik eta bareta. Baina, enpresarioak pentsaten dute kontrakoa. Bakarrik, edo besteik ez, besteik ez daudela prestatuta lan egiteko merkatuan sartzeko. Bueno, azken batean, hezkuntza sistema, ikusten ikasi, eta hori ez da bakarrik ezagutza, baizik eta borondatea, motivazioa, pentsamolde kritikoa, hori da giza kapitala, eta klabea giza kapitala zetako enpaste bat egiteko, hezkuntza sistema eta sistema produktiboen arteko zubi hori egiteko. Ikasten ikasi, egiten ikasi. Eta ikasten ikasi, ikasteko, egiteko klabea zer da izaten izatea. Ikasten ikastea. Hor dago zubia, ez da? Bueno, eta orduan erronkak, nire ustez, gero ikuste dut Save the Children eta beste batzuk hitz egingo dutela hemen, nik uste dut oso importantea dela gai honetan sakontzea, eskola inklusiboa, nik uste dut aldatu egin behar dula terminoa, orain arte integrazioa, inklusioa, desberdinegia. Integratzea da gauza haundi batean sartzea eta multzo horren ezaugarriak onartzea. Eta inklusibitatea ez da hori, baizik eta zuzaren modukoa onartzea. Orduan, planteatu egin behar du hori, arazoa ja baditzu, ero Save the Children aurkeztu badu beraiek egindako ikerketak ikusiko zuen, nola ja daukagu, arazo bat, gure eskolan. Bigarrena da eskola afektiboa, habilidadeak ez ezin, baizik sensibilidadeak. Sensibilidadeak oso importantea direlako, profesional onak dauzkaulako, ekonomilariak, abokatuak eta bar, baina danak ez dira pertsona onak. Horregatik daukaguna. Eguneko bata, beste eguneko berroeta ez, laroeta emeretzi, hori baino gehiago daukelako, eta onartzen dugu. Eta horretako ezagutzak oso importanteak dira, habilidadeak oso importanteak dira, baina sensibilidadeak ere, lan behar dugu, konprometitua, eta hori da plantamentu hori egiteko, mugitzeko hazkunde ekonomikotik giza garapen sozialera pasateko, eta hori zer da, hori da principio ético, principio democrático, desarrollo sostenible. Hori da. Principio ético, democrático, eta desarrollo sostenible. Eta azkena, oso importantia, berritzailea, eskola berritzailea. Eskola berritzailea, nik uste dut arazoa da, errua edo akatzak zigortzea. Eta zigortzeko badituzu akatzak, mozten da, hiltzen da, kreatibitatea. Irabazten duzu seguritatean, baina mozten duzu kreatibitatea. Eta hori kontu zirri behar dugu. Guain arte geure sistema batez ere akatzatanaz, baizik eta asmakizunetan edo aziertoetan daulako koketeta eta aziertoetan teorikoak eta klasikoak esaten zuten, hasi dejas fuera, el error dejas fuera, la verdad, kontuz horrekin, porque nik uste dut hor daukagula bide luze bat egiteko. Bueno, eta bukatzeko, gauza guzti hauek, igual batzuk ematen dute oso berriak direla, ez behira Einsteinek, hau bai genioa, esaten zuna, oin dela, eta piku urte, handuz nerabiliz izan zen, 1905 urtean, behia ze gizon honek esaten zuna, eta ikargarria. Irakurri esagegu, todos los imperios del futuro serán imperios del conocimiento, y solamente los pueblos que entiendan cómo generar conocimiento y cómo protegerlo, cómo buscar a los jóvenes
que tengan capacidad para hacerlo y asegurarse de que si vienen en el país, serán los países exitosos. Nosotros, por más que tengan recursos materiales, materias primas diversas, litorales extensos, historias fantásticas, etc., probablemente no se queden ni con las mismas banderas, ni con las mismas fronteras, ni mucho menos con un éxito económico. Y cada día. Ematen dugu, dagoela idatzita gaur goizean Donostin, ez da? Bueno, azken batean, hau da kreatibitatea ez baita besteok ikusten dutena ikustea bakarrik, porque gaur posible da, bidez ordenador batekin ikustea eta jakitzea gauza bea hemen, Liverpoolen edo Shanghai. Zein da klabea? Klabea da besteek ikusten dutena ikustea eta beste batera pentsatzea. Eta horrela baldin bada, zuk eta biok gauza berbera ikusten badugu, informazio berbera eukitzen badugu, baina beste gauza bat pentsatzeko zein da gakoa kultura ez baldin bada. Kultura da klabea. Gauza berbera ikustea eta desberdinak pentsatzea, ezken nire ondarri ditu nazioak. Bale, bueno, eskerrik asko eta galderak nahi baten dugu bai. Hora ipatu duzu, zera, ez da kapa, enpresa mundua, eskola mundua, eta gero ipatu duzu baita ere, zer garrantzitsua den, ikuspegi ekonomikista hutsa izan gabe, ikuspegi hori osatzea, beste ikuspegi garapenera egin dututako ikuspegi gara. Orduan, eskatzen puntu hori ere ditut askotan, askotan lotzen dugu, Unibertsitatean badago ere, nolabait pentsamendu edo diskurso bat, enpresarekiko lotura indartu beharra, hezkuntzatik egiten dena ere, enpresarekin. Hor, noraino, zuk aipatzen duzun ideia hori, ideia gako hori, ekonomia gehi garapena, noraino dago zera, esan dezagun zabalduta, gure herrian, eta estamentu instituzional, estamentu empresarial, estamentu sozialetan. Bai. Ez arrazio duzu, oindik nik uste duten bere gizartean gure obsesioa emaitza da oindik. Baina batzutan pertsona formatzea ez dugu zeikusirik emaitzekin. Izan ere, aurrikuntza handienak ez daude izan emaitzekin lotuta, baizik eta kuriositatekin. Eta, izan ere, guen dela, hilabete batzuk, etorri zen guru bat etorri Euskadia, Universitatean, eta galdea izan zen, ¿cuáles son los objetivos sobre los que se mueven sus investigadores? Eta beak egitako erantzuna izan zen, oso curioso, si nosotros hubiéramos pedido soluciones a nuestros investigadores a los problemas que tenemos hoy, no hubiéramos buscado ninguna solución a ningún problema de los que tenemos hoy y además no hubiéramos tenido ningún premio Nobel. Si tenemos premios Nobel es porque nuestros investigadores hacen su actividad para desarrollar curiosidades. Izan ere, guain ikerketan mundun batez ere lortutako emaitzak ez dielako edo bilaretzi martzan ipiniko eta elkartanean ipiniko. Bigarren eztabaidatan ikusten dut eskolarentzat oso importantea dela. Noizan behin hitz egiten dugu, baina hori eztabaida hori gaindituta dago. Ezagutza orokorra edo generala edo espezialitatea, ez da? Eta bai espezialistatea ditu, baina zer dugu. Egindako azken informeanik ikusi dut telefonikak, Espainian egindako informe batian aurten, eta bere konklusioa izan da, bere bizitzen zehar, Espainian pertsona batek behar ditula 14 espezialitate bizitzen zehar. 14. Estatu Batuetan esaten dute gehiago, Stanfordeko Unibertsitatean egindako ikerketa batean behaiek esaten zuten, lan aldaketa ez, baina espezialitate aldaketa gutxi pertsona bat bere bizitza profesionalan zehar dauzkala momentu honetan, hogeita 13 espezialitate desberdinak. Orduan, behaiek egindako hausnarketa da,
ezautza orokor horiek, bizkare zurra hori montatzea pertsona batean klabea dela, gero bere bizitza profesionalan adaptatzeko. Bere garaian izan zuen Jose María Menderrieta, berak izan zuen, el objetivo de esta casa no es perdurar, sino adaptarse. Eta nik uste dut oso importantea dela eztabaida horretan. Baina, aldatu egin behar dugu gure txipa. Jakitzeko kuriosidadea dagoela batez ere ikerketa mundun arrakasta baten atzean, eta gero beste alde batetik ezagutza klabea ez dela espezialitate bat edo espezialista bat ikutetia, eskola batetik edo universitate batetik, baizik eta kolumna bizkare zurra batekin gaitasuna zertarako aldaketak adaptatzeko bere bizitantzeak ikusten dut horiek direla. Baina horretako, oraindik esfortzu egin behar dugu hori azaltzeko gizarteari. Gehiago. Malgutasun hori, la flexibilidad para adaptarse a los cambios del mercado del trabajo. Ez bakarrik. Baina baita. Horretarako eskatzen da milaka gauza jakitea eta malgutasuna izatea lanpostu batetatik besteetara pasatzeko, hori da gaur egungo marko laborala, gehiengo batena. Baina marko laborala da, baina bizitza askoz gehiago da. Bizitza da zue eta bion arteko hartumunak definitzea. Hori da, gure seme-alabekin jarrera bat edukitzea, liberalagoa edo itxeagoa edukitzea. Ez da bakarrik hartumunak edukitzeko enpresa batekin edo lan mundun. Eta pertsona bat izatea eta espiritu kritiko edukitzeko eta pentsatzeko bakarrik hemen ikusi dugun gaina erronkak batzuk dira ekonomikoak eta enpresarioekin lotuta, baina gehienak ez. Gehienak ez daude enpresarioekin lotuta. Adibidez, giza-garapen iraunkorraren agenda ez dago lotuta, baizik eta kontratua. Momentu honetan zuik interpretatzen baduzu sistema ekonomikoa, sistema neoliberala dela, eta orduan zenbat eta hazkunde ekonomiko gehiago hobe eta kitxo, eta ez pentsatea sostibilitatean, ez pentsatea etikoki zer egin edo zer ez egin teknika berri batekin, eta eta horretarako osatu egin behar dituzu pertsonak. Ulertzeko adibidez, ze garrantzitsua duen bizkarri zurra hori edukitzea geure bizitzan, baina ez bakarrik lantegi batean, bizitzan. Begira, ni egonaz, enpresa pribatu batian, gero enpresa publika batian. Baina arazoak, arazo ondienak ez ditut euki enpresa mundun publiko eta pribatu izan, bizi eta familia. Nire alabekin, adibidez. Bai. Ni asko entzun dut zure aldetika egin behar. Baina impresioa da beste aldetikan errealitatea beste aldera doa. Estatu Batuetan, Venezuelan, Espainian. Orduan, impresioa da eskizofrenia batean gaudela. Orduan, nik ez dakitera. Eta noiz da, non dago eta noiz hori, punta hori, nondik aurrea zen dugun, oin bagoaz. Zer, nik impresioa dauka, oin ez goaz berdintasunera, ez berdintasunera, gehiago. Impresioa da, oin garren mendean, stalinismo bezala totalitarioa, nazismoa totalitarioa, impresioa da, neoliberalismoaren totalitarioa da. Eta egin nahi duguna beti dago txikia sistemaren aurrean. Azken batean, sistema beti irabazta. Nik ez dakit hori nola. Bueno, ni baikorra banaz, lehen esan duana, egia baten badun bizigarri baduna kapitalismoa, baina kapitalismoa ez dela berdina Txinan, Japonian, edo Grezian edo Alemanian, edo Estatu Batuetan edo Suezian. Zentzu horretan ikusten posibilitate asko da euskaldura gauzak notatzeko. Nik komentatutako gauza bat oso importantea da hori lortzeko, eta da fake news eta big data.
guk esaten genuen hori posibilitate ikaragarria zela, askatasun gehiago ikuteko gure bizitzan, eta ikusten ari gara alderantziz dela. Zergatik, manejatzen direlako datuak eta korrenteak batzuk jakin badakite zer nahi duten, adibidez, kapitalismo puro defenditzen dutenek prest daude gauzak aldatzeko, baina ezer ez aldatzeko. Ni adibidez aurkeztu duenean nire proiektua han Estatu Batuetan, 2009 urtean izan zen, eta, begira, universitate bat bai, Kolumbia da universitate progresista, baina George Mason da Republikarra. Baina biak, eta izan zen sorpresa niretzat, esan zidaten baietz, prest zeudela nirekin ikerketa hori egiteko, giza garapen iraunkorrari buruzko ikerketa bat egiteko, baina gu ez gara totoa, jakin badakigu, beraiek interesauta daudela ikerketa hauetan ez aldatzeko gauza, baizik eta ez aldatzeko gauzak. Eta jakiteko ia zer egin behar duten, edo muitzu, zertako aldaketa ez eukiteko. Eguneko batentzat, daukagun egoera oso ona baita, ikusten du sostengarri ez dela, baina behaietetzaten dute horrela. Gute euskagun adibidez, London School of Economics euskagu hartundan bat, eta ikerketa bat egin genuen hemen Euskadin, MCC-rekin, lehenengo eta gero Gipuzkoarekin, ez da? Eta egin genuen Inequality Department, Thomas Piketty departamentorekin, eta Lumber, zen ikerlaria eta gure laguna guain, eta gure gana etorri zen, ikerketa etnografikoa egitea hemen MCC-en eta Gipuzkoan, batez ere ikasteko egindakoarekin, gauza batzuk onak, ondo beste batzuk txarrak, baina, egiteko gauzak hemendik aurrera. Eta peak aurkeztu zuen, hemen uda ikastaro batean, beak egindako ikerketa, eta ikerketa izan zen beak, esan ziguna izan zen, ya sabíamos lo que pensaban el 99% de los desheredados de la Tierra. Lo que nosotros hicimos fue tratar de entender qué es lo que quería el 1%. Hor dago klabea, ez da? Baina zentzu horretan ikusten dut, badaudela, motiboak baikorra edo eskorra esateko. Baina klabean nire ikuspuntutik da big data eta big mining zerbait egitea. Da bain ez dugu egiten. Bakarrik manejatzen dugu gure telefono mobila eta irezten dugu dela. Barkatu nik ez dakit euskeraz. Primero, darle la enhorabuena por la fantástica exposición que nos ha ofrecido. Y quiero puntualizar una cosa que a mí me preocupa y porque creo que tiene un punto de practicidad importante y que además puede cambiar el paradigma, ¿no? Cuando ha hablado de que el profesor, el maestro, al niño, al adolescente, lo que tiene que hacer es acompañar. Yo soy médico, yo no soy... ¿Qué eres? Soy médico, médico. No pertenezco a la educación, pero también... Tú estás educando todos los días, entonces, que tú sí, te dedicas todos los por días. Supuesto, y también considero que es importante, cara a la relación médico-enfermo, también el acompañamiento, o sea, dejar de pensar de que yo lo sé todo y tú no sabes nada y te lo voy a enseñar, o yo soy el que te va a curar y entonces tú eres el enfermo, cállate, que yo soy el médico y soy el que hablo. Eso me parece estupendo, ¿no? El concepto de acompañamiento y perder la verticalidad para entrar en una lógica más transversal. Bien, pero yo en mi consulta tengo casualmente muchísimos profesores y muchísimos maestros y lo que me vienen a contar es que están cansadísimos, que no pueden más y que viven una profundísima soledad porque no se sienten acompañados y acompañadas por la institución. Entonces, el problema es cómo podemos hacer para que haya un cambio profundo, para que se pueda dar esta transversalidad, cómo se puede hacer para que la institución realmente se involucre en acompañar a los profesores, cómo se puede hacer para que la enseñanza se vea como algo sagrado, es decir, hemos perdido el concepto de lo sagrado y desde luego nuestros niños, nuestros adolescentes no son el futuro, son el presente y nuestros profesores deberían ser considerados
de entrada ya sabemos que no lo son, porque aquí lo que está considerado muy bien económicamente se nota. Por ejemplo, un piloto, eso sí que es sagrado, qué responsabilidad. Y el de un maestro no tiene responsabilidad. En Finlandia los profesores de primaria tienen unos sueldos fantásticos. Entonces parece ser que hay una valorización. El tema de darle valor o no darle valor tiene que ver también con el salario, tiene que ver con el número de niños, tiene que ver con el cuidado que tiene la institución sobre los profesores. Entonces lo que sí que la pregunta viene después de todo esto es ¿cómo podríamos hacer aquí, en Euskadi, para cambiar la relación de la institución con los profesores, para cambiar la visión de este noble oficio y darle pues lo que le corresponde, ¿no? Ponerle una alfombra roja al profesor para que nuestros niños, que es lo que más queremos todos, estén pues bien considerados, bien tratados y bien conducidos, ¿no? Que es el caso. Muchas gracias. Sí, bueno, en la parte institucional yo no soy quien para dar muchos consejos. Yo estuve en esa parte y no supe arreglar todos los problemas, por tanto difícilmente puedo dar mensajes ni consejos a los demás. Tú tienes razón en una cosa. Cuando vamos a Finlandia nos fijamos en los aspectos retributivos. Por cierto, ganan menos los profesores que los ingenieros aeronáuticos, Es decir, que no es solo eso, pero es también eso. Pero sobre todo, y lo más importante, es en qué medida los enseñantes están valorados por las familias socialmente. Es decir, si tú vas en estos momentos a Helsinki y preguntas en la calle que te dé la gana cuál es la profesión más valorada en su país, te dirán que son los enseñantes, los maestros y maestras. Segundo, las facultades, yo no tengo los datos de aquí, pero las facultades en Finlandia apenas alcanzan menos de un 5% de las solicitudes que tienen de chicos y chicas que quieren hacer educación, ¿verdad? Y la nota más alta de corte para entrar en cualquier en la universidad de educación es la nota más alta de corte de todo Finlandia. Entonces, claro, eso es un elemento a tener en cuenta. Es verdad que tú tienes que estar remunerado para tener tu vida razonablemente, dignamente financiada. Pero a partir de ahí hay algunos elementos que son determinantes. Yo creo que la cuestión central en el acompañamiento es: no me digas que me quieres, yo antes lo comentaba, quiéreme. Entonces, cuando tienes que querer, porque ese es el principio fundamentalmente que debemos de utilizar para tratar a la gente de acompañarla, que no es entrar a un agujero, no es entrar al lugar donde ellos están, sino precisamente a través de la formación, no solamente la que le das tú, sino la que le dan los demás, no solamente esté allí en un agujero, sino que salga al exterior y vea más que tú, que es lo que yo antes quería decir en euskera. Yo creo que ahí está la clave, es decir, la clave del acompañamiento institucional sí, pero por otra parte es contradictorio, porque la escuela del futuro va a ser una escuela cada vez más autónoma. Y el acompañamiento va a ser mucho más un acompañamiento de naturaleza institucional, de arropar las decisiones que se toman en la escuela por parte de los propios responsables que están más cercanos al colegio en la definición del currículum, etcétera, etcétera, etcétera. Es decir, que ahí también va a haber una parte en la que sin duda la escuela deberá ser más querida, pero a su vez también más autónoma. Tiene que ser considerada mayor de edad. Uno de los problemas de las escuelas que están en crisis en el mundo es que son escuelas tuteladas por parte de las administraciones y por parte de las instituciones. Y el principio del fin es que, o el principio del nuevo tiempo, va a ser la autonomía, es decir, pensar que las gentes que tú tienes en la escuela tienen mayoría de edad para tomar sus propias decisiones. En definitiva, no me digas que me quieres, quiéreme, ¿no? Quiéreme y confía en mí. Porque es difícil que los profesores y los alumnos puedan hacer un camino conjuntamente si no tienen también un respaldo para que hagan ese camino por parte del entramado institucional, sea este de carácter de Estado o de lo que fuera.